transmitir. Suposatzen da transmititzen, hala? Así que esaten denean hemen. Aber behitu, ez bali da bera jartzen zaitu gure Facebookean. Ez que toca directamente que salgan. Itiar se te ve, igual a ti hay chico, ¿Se me ve qué? Ya, pues. Hola. Ay, por favor. Es que está que... Ah, amigo. Tiene guiño. Ez dakit nola egingo dudan tonoa eta hola, Bueno. A ver, nola jisten da, hola. Hola, Zer? Esagerran irratian, mende zaharreko egunero.
taldea 1921eko otsailak 18 ditu gaur, ongietorriak entzule maiteok esan erraneko mente zaharreko egunero irratsaiora. Otsailak 18 ditu gaur, osteguna eta esan bezala egunero irratsaioa duzue hau, esan erran irratian gaude, 107.9an zuzenean, goizeko 11 arte, eta ondoren, ordu bat aterdietan eta arratsaldeko 8etan errepikapena ere entzuteko aukera duzue. Fondoan entzuten duzue esan erran Radio Orkestraren zuzeneko musika. Gogoratu gurekin kontaktuan jartzen altzaretela telefonoz 948-48-52-22 telefonoan edo telegrafoz 689-033-000 seinalean. Eta nire ondoan Gaxi Zabaleta dago beti bezala, egunon Gaxi. Egunon itzia. Zer moduz? Ongi, nahiko lan dauketenen orkestari fuerte goeto bajo goiotzeko izanez. Baina ongi, pozik, egun politia zera da gaur. Kaso egiten dizu orkestrak? Bai, zaila, asko dire eta denak batera, badakizu, volumen altxutzea eta bajutzea denak batera ez da lan, Ja, regibore lanetan egoten zara hemen eta gainera orkestrak zuzentzen ere. Bai, ni oso emakume polifazetik egiten. Oso ongita, leitzaldean, zer? Betiko martxaz dizot, atzo pilota partidu bat izan ginen, eta senarrakin antzen eta gauz berri handi gaur egunotan. Pilota partida edo raketisten partida? Ez, atzo pilota partidu izan zen, raketistena aurreko astenetan zen. Oso ongi. Eta gainea, esan behar dut, Alesoko emakume bat raketisten arten, asko ari da, oso emaitze honak egitzen ari da. Azarkatu da orkestra zuzen. Ongi animatua. Egiten ditu kasu, orkestrak. Sentenzu batzutan zaila dela, baina guztien da baiet. Musikari fine gauzkeu hemen. Bai. Pablo Sarasate izan zen beraien irakasle. Bai, nekien Pablo Sarasate la musika eskolan ere egintzen zenik. Bai, bera izan zen lehen irakaslea, esango nuke sortzaileetako bat zela itzia. Bale. Oso dekala gaur oso ongi informatu, oso saionako.
Te lo juro. Uste dut telegrafo bat ez etxean zaigula, Bai. Horietatik gure gaurko eguneko lehenengo telegrafoak dio ongi altzaudete. Bai, ongi gaude, ez da... Uste dut ez dela deus arranek gertatzen gaur, utziak? Eskerrak orkesta dauketen hemen egitea. Ez zera garrenik gertatzen ez dakigun gripearekin egon nintzen badakizue, baina bestela dena ongi. Gripe espainola? Bai, baina zidan oso jo, Ez? Bueno, esaten du pandemia... Pandemia handi guztien pandemien ondoren urte, zorioneko urteak etortzen omen dire, itziar, eta nik uste horrengo urte ala izanen dira. Bueno, orkesta nekatzen nahi usteak itziar, eta... Esango diguzut Bai. irratsaioan, Horixe, bera, oso ongi ikasi duzuia ordena, Bai. Bueno, gaur izango dugu, bendabiziko gauza. Annie Edgar Taylor irautzailea eta bere historia berezia gogora ekarriko dugun saioaren hasieran, erreportaje batean, jakin izatugulako hil berri dela. Eta ondoren amarterrietatik aurrera gonbidatu oso berezi bat izanen dugu. Belgikatik etorria. Bueno, hobeto esan da Frantziatik, baina gero argituko dizuet bere historia. Django Reinhardt gitarra jolea. Agiztetara. Ez dago, jarri nahi duzue gure biaren iragarpena. Eta sintonia honekin guazen... Sintonia, besti honekin, gure orkesta hori... Bai, baina orkestrak ere sintonia joetzakete, Bai. Bueno, eta adi lehenengo albistearekin, zeren apezak gogorarazi digunez, urgabeko apezak zehazki, etxe bakoitzak zerri bat eta goi asko bana eman beharko dizkio hilabetea bukatu baino lehen, urtero bezala, eta betetzen ez duenari erizan sartzea galaraziko zaio urte osoan beraz, otsailaren 28 baino lehen, urgabeko apez etxean entregatu beharko da eskatutakoa. Eta orain bagoaz imotzera, apustu ilegala izan dela bertan jakin izan dugu. Oilar borroka bat egin zuten, Karakotxeko semea den Martintxo Beroki Mariazkurrenak eta Martixeneko Xabier Iraizotz Landiribarrek. Egin zuten apostua, lehenengoak irabazi zuen, esan digutenez. Eta, bakizu hori inguruan ez dira ohikoak horrelako apostuak, baina dirudienez, Ameriketara joandako hartzaiek ekarri dute gurera. Eta kulturan bertso txapelketa izanen da Iraizotzen datorren asteburuan. Bertan izanen dira Euskal Herriko txoko guztietatik etorritako bertsolariak eta ikusleak. Eta, herritarren pandemiaren ondoko lehenengo halako ekimena izango da. Beraz, kontuz izateko esan digute, baina ja gogoz gaude osatzeko horrelako gauzak.
egiten ari garela Sobietar Batasunetik egindako ikerketa batzuek hemendik mende batera mundu mailako pandemia bat iragarri dute. Gripearena baino gehiago datuko dena, arazi. Ezin izan. Bai, bakizu. Hemendik mende batera. Bai, hemendik mende batera, eta Sobietar Batasuneko ikerketak dira, hemen Europan segituan defestatu dute alakorik erratuko denik, baina, guri ja ez dibarra batuko, hemendik mende batera. Batek dakitzean. Batek dakitzean. Eta kirolan hemen ere pilota txapelketa izanen dugu, garazi. Gartzaronen. Ja, abian da itzuli da ja, txapelketa gartzarotera. Nortzuk dire pilotarik? Lekari, asko dira, 60 bikote baino gehiago keman dute izena, ez ditutenak esan. Legorreta, egonen da. Lejarreta bigarrena maila oso ematen ari da, eta konturen betzeko pilotari egiten. Zongi. Eta aipatu dizuet lehen, mundu mailan unkitu duen berria iritsi zaigula estatu batuetatik, Annie Edson Taylor, ur jauzien heroia, Lanbroaren erregina, hil egin da, eta Oakwood hilerrian, Niagarako Oakwood hilerri horretan lurperatuko dute, akrobatei erreserbatutako gunean. Eta, hemen erredakzio honetan, irrati honetan, oso kutxunekoa izan da beti Annie Edson Taylor ez da garazi. Bai. Guretzat erreferente bat. Esan halako ekintza heroikoa ez da inoiz. Reportaje bat berreskuratu dugu bere historia gogora ekartzeko, eta orkestra del mundoren entzungo dugu. Orkestra, segi. Ko urriaren 24an jaio zen, Auburnen, New York estatuan. Zortzi anai-arreba ziren familia, eta aita berak 12 urte zituela hil egin zitzaien. Merrick Edson zuen izena, irin errota baten jabea, nahikoa diru utzi zien eroso bizi ahal izateko. Horrela, anereño izateko ikasi zuen Annie Edson Taylor abenturazaleak. Orduan ezagutu zuen, bere senarra izango zen David Taylor. Urte batzuetara hil egingo zen Taylor, baita elkarrekin izan zuten semea ere. Orduan, Lanbroaren erregina, Bay Citya joan zen, Michiganen, eta dantza eskola bat zabaldu duen. Mila 1980 urtean, berriz ere herriz aldatu zen, eta Short Side Maria joan zen, hau ere, Michiganen. Han, musika irakatsi zuen. Bukatzeko, San Antoniora, Texasera, eta baita Mexikora ere joan zen.
Azken hauetan ordea, ez zuen lanik aurkitu eta behi zitira itzuli zen. Horrela, 73 urte zituela, bere egoera ekonomikoa aldatu eta etorkizuna bermatu nahian, mundua hau bete hortzuzteko ekimena egitea erabaki zuen. Niagara ur-jauzietatik, upel batean sartuta botatzen lehenengo pertsona izango zen. I have always been a very revolutionary girl. Emakume iraultzailea izan naiz beti, zehozera parteko egin nahi nuen, inork inoiz egin ez zuen zerbait, ospetsua bilakatzeko jaio nintzen ni, eta 73 urterekin hori probatuko nuen. Dena den, zugurtziaz jokatu zuen Edson andereñoak, bere abentura arriskutsua aurrera eraman aurretik, bere katuarekin egin zuen esperimentua. Small Jumper izeneko katutxoa upel txiki batean sartu eta Niagaratik behera bota zuen. Eta Edson bere ronka eroa egitera gehiago animatuz, bizirik atera zen Small Jumper txikia. Small Jumper izeneko katutxoa upel txiki batean sartu. Naiz eta kostata, inork ez baitzuen suizidio baten parte izan nahi, lortu zuen. 1901 urriaren 24an, bere 73. urtebetetzean, txalupa batean eraman zuten Niagaraino Annie Edson Taylor, kupelaren barruan sartuta. Aurretik, kupela barrutik koltxoi batekin babestu zuten, eta behin heroia barnean zela, zulo batetik puzgailu batekin airea sartu zioten barruan. Horrekin batera, Edson Taylorrek bere bihotz formako kusik kutxuna ere sartu zuen upelean berarekin. Ondoren, Kabra Irlaren hegoaldean, Ertz Estatu Batuarrean, utzi zuten upela nora ezean. My water started entering the bottle, and I said, "Oh my God!" Umea upelan sartzen hasi zen eta esan nuen jaungoiko maitea jota bertaniko naiz, baina sakon arnasten saiatu nintzen eta nire katutxo ederrarekin gogoratu nintzen. Ni baino 3 egun lehenago bizitik ateratzea lortu zuena, behin eta berriz otoitz egin nuen. Korronteak Horseshoe ur-jauzi kanadiarraraino eraman zuen Edson, eta handik erori zen 156 metro Niagaratik behera, ordu bete eskasera jaso zuten upela. Is she alive? Yes, she is, erantzun zuen hanik. Inork gutxik espero zuen ur hartzean jasotako kupela horretan Ani bizirik egotea, baina guztion harridurarako onik atera zen, buruan zauri txiki bat besterik ez zuen. Bidaiak 20 minutu besterik ez zuen dira, nahiz eta kupelatik atera baino lehen denbora gehiago pasatu zen. If it was with my dying breath, I would caution anyone. Eta nire azken arnasean ere ez nioke inori gomendatuko ekintza errepikatu zezan. Kanoi baten ahora egoko nintzateke, jakinda ere lehertu eta 1000 zatitan akabatuko nindukeela, horrelako bidai bat ur-jauzian barna errepikatu baino lehen. Taylorrek diru pixka bat irabazi zuen bere balentriarekin. Historia elkarrizketaren batean edo bestean eskaintzen, baina ez zuen munduan zehar berak esperotako arrakastarik lortu, eta ez zuen behar adina sos irabazi jubilazio lasai bat edukitzeko. Gainera,
Irabazitekoaren gehiena detektibe pribatuetan xahutu zuen bere ordezkaria, Fran M. Russell, aurkitu nahian, kupelarekin aldegin baitzuen. Bere azkeneko urteak opari edo souvenir postu batean eman ditu eta turistendako argazkietan ateratzen. Gainera, 1901 urtean jauziaren pelikula bat egiten ahalegindu zen, baina ez zen sekula egitera iritsi. 1906 urtean ekintza errepikatzeaz hitz egin zuen. Garazin, non dago? Bale. 82 urte zituela hil eginda Lockporten Niagara konderrian. Akrobaten gunean esperatuko dute, okbudeko Niagaran New Yorken. Ze? Hemen ematen diot, ya está. Produkzio lantaldetik esan digutenez, norbaitago gurekin zuzenean hitz egin nahi duena. Aurrera bai? Noiz zaitu da? Ni, Margarietxo egin naiz, eta orain txabota duzun erreportaje hori gezurtatzera nazo. Gezurtatzera, baina nola, argazkietan jasoa dago eta. Bai, bota izan da ur jauzitxo horretatik ani hori, baina bera ez da lehena izan. Zer esan nahi duzu Margari? Ani Edson Taylor delako horrek nire valentia kopiatu duela. 1900 urtean ni izan nintzen, upel baten barruan ultzamaibaia aldez alde zeharkatu zuen lehenengo pertsona. Galdetu bestela, berueteko sagardotegian. Eta nola da posible guri informazio hori iritsi ez izana? Ez dugu azken ordurik galtzen eta. Betiko kontua da hori, inbidiagatik, nire ekintza heroikoari ez zion inor kasu handiegirik egin. Baina Ameriketan egiten denak beti askoz interes handiagoa pizten duenez. Ea Margari, orain duzu zure historia kontatzeko unea. Nola izan zen? Ea, 1900eran sartzear nomen. Garaiatan ere boladan zeuden mende berrirako erronka eta guztuak. Berueteko sagardotegian nengoela, herriko apaiza han etorri zitzaidan kontu eske. Emakume batek zer demontre egiten zuen sagardotegian esanez. Tira, oso ohikoa ere ez da emakumeak sagardotegian ikustea oraindik ere. Ez dakizu zuk norekin ari zaren ba? Txikitatik ezarritako arauak apurtzen aritu naiz ni. Bazen garaia. Haurtzaro osoa taberna zurran pasatu nik, osaba eta nahiekin. Han hartu nion estimua bai, sagardoari, eta ardoari, eta... Bueno, Margari, itzul gaitezen historiora. Nola bururatu zitzaizun kupel batean ultzama gurutzatzea? Baizatrak nintzena. Apaiz madarikatu gura kontu eski hasi zitzaidanean. Zera bota nion. Zer egin beharko nuke? Bero horrek sagardotegian sartzen utz nazan. Eta hark erantzun. Sagardotegie ez done emakumentzako lekue. Hemen sartu baino, sartu hain kupel horren barrenean, eta gurutzatu nintzaboi doi aldez alde. Eta? Ba hori segin nuen. Ta nola izan zen Margari? Ba begira, beraten bota nintzen. Lasto pixka bat sartu nuen kupela barruan, kolpetatik babesteko bakizu. Behin barruan sartu nintzenean, kupela itxi eta zulo batetik, hauzko batekin, airea sartu ziate. Noski, bestela, arnazko ezinik. Bueno, trabesia kilometrata ma hori, itota ezintzeko. Hori ere, kopiatu zidan, ani horrek. Ta belaten botata nola iritsi zinen upela barruan. Odieta baino! Ultzama osoan zeharkatu nuen aldez aldez. Ostitzera inbidali genituen lehenagotik apaiza eta notarioa. Eta 2 ordu eta 13 minutura, antzi ikusi zuten upera erreka bazterera iristen. Eta orduan erronka arrakastatsua izan zela jaso zuten, ez? Baizela, arrakastatsua. Apaizak hor utzi nahi izan ninduen, eta notarioa haren aldean jartzea lortu zuen. Herriko ume bat
ze sorpresa eman zutena, ni barruan ikustean. Hau bete hor zutzi nauzu Margari. Nola lortu zenuen balentria ikaragarri hartatik bizirik ateratzea? Hori sebera pentsatu nuen nik ere, baina inguru hoetan kuperonak egiten dituztela izanen da. Egia da hasieran belaten ur pixka bat sartzen hasi zitzaiola eta beldur handia pasatu nuela. Baina zorionez, ez zuen urperatzeko adina pisu hartu. Eta erronka errepikatuko alzenuke Margari. Errepikatu? Zertarako ba? Nik hau ez dut pamagatik egin, delako ani bezala. Nik nahi nuena lortu nuen, orain pakean dut nazatela sagardotegian. Bada, Margari Entxo Egilor, Berueteko abentura zale handia. Eskerrik asko hona etortzeagatik eta zure lekukoa eskaintzeagatik. Txalopero bat zuretzat! Bueno, eskerrik asko. Esango dute erasokoa. Eta beste telegrafo bat jaso dugu ez da garazi, erasotik. Ainara, Bai, telegrafo berri bat jaso dugu. Sutan da, makina, sutan nahi beste telegrafo jasotzen. inoiz baino gehiago jaso ditugu gaurkoan. Eta gaina primizia batekin etorri da telegrafo egoan itziarrez. Bai, erason bukatu berri dutela frontoia esan digute. Eta, bueno, nik uste ez daudela oso kontent, zeren Gartzarongo pilota txapeketa Gartzaronen egiten jarraituko dute eta erason alako frontoi bat egin ondoren ez da ulertzen mimotzen. Bai, baino telegrafoan bukaeran adierazi digute jarraita bigarrenak dia hirugarrenarekin bertan emanen dola erakustaldi, pilota erakustaldi bertan. Bueno, ez dago, Raketistak, noiz etorriko dira raketistak, nik nire obsesioarekin. Ez dakit, guk antolatu genezake igual esan erratitik, errakitisten Ongi? txapelketa bat. Hala ginen dugu ba. Bai, orkesta egituta baja. Ez esaten nuen, ari ginela esaten pandemia bukatzen denean, gripearen pandemia bukatzen zenean egingo genuela zerbait, raketistena egingo dugu orduan. Bai, izan ditekea, aukera bat da hor gelditzen dena, ikusiko gutziar. Ikusi beharko da, esaten denez pandemien ondoreko urrezko urtetan ez dakit erraketistak izanen den gehien esaten zaien ekimena, baina... Nik uste dut, etorkizuna... Bai, etorkizunan raketistak emanen dute zer esanik, esaten dizut. Bolo dabil azkenetik, bai? Ikusiko da. Ez oraindik ez, baina etorriko. Zigurtetan etorriko da. Gutxi gora bera, kalkula dezakezu? 40. hamarkadan uste dut. 20 bat urte itxin beharko dugu. Eta itziar uste dut orkestari erreleboa emateko garai itxi dela, ez? Bai, hori, nahi gogoratu hau esan erran radio orkestra dela. Ez? Gashi, zuzendutakoa.
lan handia da honen atzen. Eta ez da askotan baloratzen orkestan lana, baina zer litzeki irrati orkesta Egia da. utziko dugu azken pieza hori bat esaten. Josemari uste du nahikoa dela. Aurrera ingo? Bai, horrela ingo, bai. Esan dizu Asko, Josemari. eskerrik asko, bai. Eskerrik asko, bai. Bueno, esan dizuet saioaren hasieran, gonbidatu oso berezi bat izanen genuela gaur, eta hemen dugu ja gurekin, Django Reinhardt, Belgikan jaio zen, berak kontatuko dugu orain hobeto kaixo, betorri egunon. Kaixo egunon, bai, eskerrik asko. Bueno, Belgikan jaioa, baina Frantziatik etorria, esango dugu. Bai, Belgikan jaio diozu bezala, baina Parisen eman ditu nire urtere jenak. Oix, Josemari. Errespetatu gure gonbidatua, Barkatu. Bai, Django... Arazo teknikoak ditugu batzen. Bai, barkatu, esperientzia handi daukegu honetan, baino elkarrizketak, biko elkarrizketak egitez gaude pilo handik. Teknologia garaiotan horientzako garatua behar bezala, eta bi pertsonei batian egotea, ja, kriston erronka. Gehi orkestra. Hori da xe, hori xe. Claro. Bueno. Parisen egiten dituzte olakoak bai, baina hemen... Hobeto, hemen baina hobeto. Diru dinez bai. Bai, Oiko bada bera, bertan, baina hemen... Oraindik hobetorik dago, bai. Bueno, orduan. Bai, esan. Guazen ditut, beraz, entzuk oso historia berezia duzu, eta nahi genuen aurrez ezagutu. Eta lehendabiziko gauza, noiz, kitarra jolea zarela, ez dakit ez esan dudan, baina gitarra jolea zarela. Bai, ara da, gitarra jolea nahi. Swing estilo edo jazz swing estilo. Baina swing estiloa dago orain puri-purian. Bai, oraintxe da gareo paronak esango genuke sortu berri dena, eta orduan dira urteriko berenak edo horren antza diruditzen. Eta noiz hasi zinen gitarra jotzen eta nola? Oso txikitatik, ez duko goratzen ondi, baina nik uste 12-13 urte dituela, nire Pariseko kanpamentu batetan bizi nintzen, eta nire bizilagun batek banjo bat oparitu zidan, eta banjo horrekin hasi nintzen nire lehenengo musikan azapena. Orduan ja Parisen bizi zinen kanpo. Bai, hori da. Belgikan jaioa diozun bezala, baina Parisen kanpoaldeko kanpamentu txaboa antzeko batzuetan bizi nintzen. Eta 12 urterekin hasi zinen gitarra jotzen, baina oso goiz istripu oso larri bat izan zenuen, eta donoren ibilbide musikala bugatuko zuen istripua. Bai, 18 urte inguru dituela ere, kanpamentu hortan karabana antzeko batetan bizi nintzen, eta bertan nire emazteak bazituen paperez egindako loreak, eta karabana beteta zegoen hortaz, zer berako lehen goguna saltzekotan zituen. Orduan, lotara gindua zela, nik somatu nuzio zer zegoela karabanan, eta pentsatu nun xagutxo bat izango zela, orduan hartu nun korrika argizari bat, joan nintzen xagutxoaren bila, baino halako batean argizaria erori, lurrera, eta paperezko loretxo guztiek zu hartu zuten, eta azkenean, kriston istripua, sustoa, eta eskerrak ez duen bizitza galdu, baina bai ondorio latzak izan dituela hori dela eta. Eta zer bat bizitzen zuzuri? Batetik, belauna oso kaltetuta gertu zitzaidan, moztekotan ontziren, 18 hilabete eman ditugu batzean,
Eta bestetik eskua, nire ezkerreko eskua guztiz minduta eta kaltetuta, eta nire laugarren eta bosgarrenko behatzak ezin ditut geroztik mugitu behar bezala. Eta orduan nola egin duzu jotzen jarraitzeko? Berrikasi behar izan duzu jotzen, nola bait? Bai, guztiz gotik bera. Azkenean, istripu honek bortxatu nau nire teknika edo digitazioa esaten dutenekoa, guztiz berritzera eta hortara ohitu naiz, eta horrek mugatu egiten hau, baina bakitzu batzutan mugetatik ateratzen ditugula, ez dakit, alde txarretatik gauza hobeak. Bai, zeren estilo berri horrekin irauli egin duzu, ez? Swinga edo... Bai, eta oso lotuta dago, istripu honekin edo digitazio honekin, ze azkenean, bortxatu nau nire modu propioan jotzera, eta horrek buelta bat eman dio orain arte egiten zen musikari. Eta orain zertan zaude, zer musika jotzen duzu? Orain, aipatu dugun swing estilo hau pixka bat alde bat eta utzi dut, eta banago Estatu Batuetako Louis Armstrong izeneko musikari bat ezaguna zaizu. Sonatzen pixka, baina Bai. Ona iristea alako batzak kostatzen da. Baliteke. Ez da espaziora bidaiatu... Hori beste bat da. Bidaiatuko duena da. Berdin tipo berdina. Tipo berdina. Beste Armstrong batetan. Hori da bai. Ez dago zio. Berdin da. Nondik gindozen markatu? Armstrongo hori buruz ari garela. Astronautari buruz edo musikari. Markatu bai. Estilo berri bat, jotzen du honek. Bai, tipo hau amerikarra da, Estatu Batuetetik etorritakoa, eta bertan beste jazz estilo desberdin bat garatzen ari da, eta hasi naiz berarekin ikasketak egiten eta estilo berri hortan murgiltzen. Aha, oso ongi, eta uste dut, ez dakit, zuk deuseztatuko duzuela ez bada, baina uste dut hot klubeko nagusiak, deitzen dela gainera Pierre Nurrik hor Parisen. Bai, da. Talde bat osatzeko proposamen bat egin dizuela. Bai, taldetxo bat sortu dugu, boskote bat, azkenean, musikari gara, eta izenean ez gara oso originalak izan, eta hot klubeko boskotea dugu izena. Kintzet du hot klub, esan izan zen? Ze, pronuntziazioa ona, frantzesen. Bai. Saiatzen naiz, gaixik erakustan dut pixkat, noizean behin. Badakizu frantzese zuk ere? Voilà, Un peu, trekzan. Bidaiatu dut Frantziatik, eta azentoa aldatzen zaite. Egin da, azentoa igatzen zaite, beraz gilegi ez nahiz hasiko. Frantzian ikasi zen orkestrak zuzentzen, ez? Bai, Parisko... Jose Mari ere Paristik ikaretzen dut. Kena jodea. Bai, Jose Mari. Jose Mari. Eta Parisko teatro ezagun hortan... Begira ane mugitua izan naizela horrelako gidotan, eta ez nuen ezagutzen Jose Mari piano jodean. Ez? Segurazki jende mota desberdin izatez dut Jose Mari. Bai, baliteke. Itzuli gaitezen gurera. Bai, barkatu. Zena uzu hemen alde batera, eta nik... Hitz egiteko gogoz etorri naiz, eta barkatu. Bai. Bidaia luzea izan da, Paristik honakoa. Ja, imaginatzen dut. Karabanan etorri zara edo. Bai, diligentzia. Baina lasai jango, Zuzalako protagonista Anikin eta Margarikin batera. Egia da, bai. Eskertzen dizuet, gobidapena eta... Bai, eta azken, galdera ez da galdera, baina nahi nizun... Bai, aurrera, bai. Esan, irauli duzula ez bakarrik musika estiloan, baina, zu hijitoa zara, ez dakizu irakurtzen ez da idazten ere, eta ala ere ikasi zenuen, ez, zure aldetik gitarra jotzen, eta... Bai, nire, azkenean jaio nintzen oso xumea den familia batetan, eta oso xumea den leku batetan nire bizi izandakoa, eta, inork ez zuen pentsatuko horrelako gaztetxo batek musikan horrelako eragina, edo hori diote behintzat eragin
eragina sortzen ari nahi zen, ez dakit. Historiak esango du. Bai, historiak esango du, baina hemen esan errenetik pasatzen dena. Gora doa. Gora doa. Bai, noski. Azkarren ere mendik pasatu zen. Bai, Beruen ez Tu handik ez zinean. Osongi. Ba, Jango Reinhardt, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko. Pieza bat eskainiko dugu. Hori da. Bai, gitarra eta guzti etorri naiz gaur, eta kartutxo bat jotzea zen nire intentzio. Saiatuko gara. Esango dugu Jose Magiri tartean zerbait jotzeko edo zuzenean jotzea animatuko zara? Zuzenean. Bueno, tartean jarriko dugu orkestra. Ez, nik uste zuzenean egin dezakegula. Ados, zailo gustatu Jose Magiri. Bai, prest gaude? Zuzeneko arazoak, berriz ere? Gitarra Eta bidaian... Orkestra uste dut Jerosko jarri dela pizkat, Lasai Jose Magi, hizkuntza beti gure horreko, baina izan jango pieza ederra. Bai. Horra izan oso piezak? Minor swing. Bai. Minor swing. Horrela azten da, gero improvisatu egin dut pizka bat. Gustatzen zait improvisatu. Oso, ba, Jango Reinhardt berriz ere eskerrik asko. Zuei gonbidapenagatik. Eta etorkizunean berriz ikusten dugun elkar. Bai, noski. Eta orain bai, Jose Mari, orain... Utziko digun Jose Mari. Bai.
Jose Magi. Magi, barkatu zurea irratiko uin guzik, zuretzat diot. Jose Mari, denbora Batu da jo Jose Marik, eskerrik asko Jose Mari. Eta Itziar, beste telegrafo bat jaso du, Hori da. Horietatik, bat ditugula berri emaileak, badakizue, zen telegrafoi asko kostatu zaie iristea, eta behar dugu alako jendea. Eta Josu Istuizek idatzi digu. Lantzen Mielotxin deituriko oilo lapur bat harrapatu dute. Gauean herriko plazan errezuten. Eta Kastilla aldean, Gaztela aldean, inkisizioak poeta bat kartzeleratu omen du. Albiste latza. Nola da, inkisizioa, Bai. Horixe. Eskerrik asko ditako, esango azken ordukoa, ez dakigu azken ordukoa, edo azken astekoa da, ez den badakizu telegrafoa nola. Ja, esan du, lantzkoa atzo izan omen zen, ez gaur zela, uste duna. Aste artean izan zela uste dut, Uste dut. Tira, beste orkestan pieza bat egin, eta irratsaio show honei amaiera ematen egin berriz. Osan bi? Jose Mari. Vamos a ver.
eskerrik asko Angel, ez? Zen Angel, bai, kasu honetan. Karo, hemen orkestra bat saldu dugu, eta gero Jose Mari bakarrik aipatzen genuen, Angel ere badago. Jose Mari pianista da, Angel trompetista, eta gero Mari Carmen... Nongoa dira, Angel eta Mari Carmen? Ultzamaldekoak, baina urte asko kanpoan inek, esan bezala Parisen, beste batzuk Bruselako orkesta sinfonikoan egin zituen beraien ikasketak eta ondoren hona Ultzamara bueltatu. Jango ez dakit igual pitxatu, ez? Horrelako maila eukita hemen, bat hartu beharko dut bere, baina esan dugunez, kintetoa da eta dut. Ja, osatuta dago. Osatuta dago, baina bat kaleratu dezakegula uste du. Bai, Istiloak izaten ari gara azkeneko denboraldi honetan, orduan hemendik fitxaje berri batera mutin. Eta berrein aplikatzea, ez? Jango? Bueno, ez ertek ez zien existitzen. Horretik ez existitzen ertek. Ez orduan despido ez da improcedente ere ez zen existitzen, ez? Ez da ere. Makillakin konpontzen diren gara jartan. Bai, makillakin. Baina ez esango ditut, eramaten bali diguzu Jose Mari zaingo dugu esan Hermaneko irratxi, nola da? Rein di orkesta, bai, gatu. Nik nire bidaia probestu behar dut, ja, behin etorrita, interesgarria topatuz gero, nirekin sentitzen dut. Bai, ez? Intentzioekin etorri nez eta diruarekin ere orduan zenik daki. Eta karabana berriz erreteko asmorik ez? Zenik daki, nola portatzen den Jose Mari. Jose Mari zula sai, ez da duzitxarri gertatuko, Jose Mari. Uste dut, Ultzamako bertsolari bat izango dugu. Bai, Limozkoa oskotzetik bihatzen dizkigu telegrafoz. Telegrafoz ezin dut egiten, entona etortzen da zintarekin. Bere bertsoarekin jarri dezaun dugu eta hemen dugu bere bertso berria. Zer pasatzen dazken aldi hontan, bihurturik famatua. Kupelandi bat kusi omen da, errekatik pasatua. Naizta hasieran esaten zuten, hortzegoela katua. Orain diote Ultzamar fin bat, bertan dagola sartua. Zezurru altua, sarri entzuten omen da, kupela baten kantua. Sarri entzuten omen da, kupela baten kantua. Hemen publikoa ere badugu, jaretzen. Bai, orkestakoak noski. Diretarekin egin dute pilo, Hortik dator txiko orkesta, Orkestra. Hori da, bai. Eta itziar, eta 56 minutu oraintxe, beraz, amaitzera goaz. Bai. Hori hau dena kasu amets bat da, eta bihar 2021 baten esnatuko ba. Batek daki bai, eta igual amesti.eusen agertuko dena dago zer den hori. Amesti zer? Amesti.eus, ez dakit. Bueno, horixe. Gure gramofonoarekin grabatu dugu, eta gero ordu bat aterrietan eta arratsaldeko 8etan baretzen zuteko aukera duzuen. Hori da. Eta eskerrik asko noski Margari Eltxori gugana etortzeagatik. Eskerrik asko Annie Edson Taylor handiari eman digun guzti emateagatik. Eta noski Jango Reinhardti. Ona asko. etortzeagatik bere karabanarekin. Bai, bere bidearekin jarriko dut, ditxoarekin eta gero, Nara zorain. Madrid. Bai, oso ongi. Karabanan limonada bat edo hartu dezake guai, ikusi bida bar, adibidez. Jose Marekin hitz egin behar dut lehenengo. Ikusiko, Jose negoziazioan nola doazten. Ongi, ikusiko dugaten digun limonada bat edo ez. Eta orkesta, nola da, esan erran
Radio Orkestan azken pieza honekin, bihar arte. Bihar arte! Eskerrik asko. Agur! Goiko 11 Egun hon bezala, Gasteizen sinatu berri dute martxoaren 3ko memoriala Zaragauzoko San Francisco Elizan jarko akordioa fundazio egitura izango du eta Eliza fundazioari utziko dio eraikina. Beatriz Zabal, Justizia Sailburuak Espainiako Estatuari jaso dio egindako kalteak era irmo aitortu dezala. Hanez Zuazu Bizkaia Grandia izan da sinatua ekitaldian. Bai, Beatriz Zabal Justizia Sailburuak hitzarmena sinatzea azalduko Espainiako estatuak egindako kaltea aitortzeaz gain, irmoa esan behar du autokritikan eta aitorpenean bidegabea esan zen erabat bidegabea. Sailburuak zentroak jasoko duen proiektua eragile memorialistekin eta biktimen senideen artean Igual que